Juteko prest? Baina zuritxaroten aginek arbitxak eta zurezen nezeser maleta sartzeko. Hori, ja, jungara Lizara, da ja gabiz ja nezezerrak daia batzen, eta hartu bideo guz lau autobus juteko Amherstera. Beraz, gau izango da, egun luzia. Pakoa. Ring them bells from the sanctuaries across the valleys and streams, for deep in the west, and the world's on its side. Hau berri ja kitxan moduan hemen autobusien, maleta ganakin. Vuelta al viaje. Esatzegu ja geleri agur, eta ja bidien barriro. Hau da lehenengo busa. Ring them bells, St. Peter, where the four winds blow. Ring them bells with an iron hand, so that people will know. For it's rush hour. Hostia, Providence, baina oine junbi gara bus terminalera, dagoela mendik ez dakit zenbat mila dara, eta ez dakit nola joen. Ze... esan dozko Andrik galdetzeko hemen informazio, baina informazioen ez dago inor, eta junbi gara arte, ze handokego gure horrengo bus, arduen ez dakit. Txuzer imiko gu. Bueno, azkenean hartu bire izan dugu autobus bat, lineako autobus bat, eta gero ibire izan dugu 10 minutxu edo, eta azkenean heldu gara bus terminalera. And the sun is going down upon the sacred cow. Etorrian eska bat, eta dituzte ia jundan ja Springfieldera doien autobusa. Eta hori da gu etorri gazen autobusa, horren esatzen, eta bai, junda ja. Eta erran tipezin da, zelako putadien, eta junda eta hartu taxi bat. Eta justu ikusiot gure autobusan konduktori, Orduen, horrek zan edau, ez dala junan dina autobuse. Orduen junaz korrika taxi izan gana, jotetati holan, eta esaten dezka, son dino dagoela autobuse. Eta erran etorri da eta hartu dago. Ring them bells, sweet Martha, for the poor man's son. Ring them bells so the world will know that God is one. For the shepherd is asleep where the willows weep and the mountains are filled with... Eta gara, dugu apur bat lehen hau, orduan ez dago inerremen gure bile. Eta ben gabiz, apur bat kalien botata. Nena ditu, hemen hau da kampusa, hemen da Ospirat Universiade, eta ditu zelako edifizio da zuen, behitu Universiade Zepolitxe. Oh, street, ring them bells for the blind and the deaf. Ring them bells. Eta hau hemen primera, etxia superpolitxe, eta tipa da oso enroiatu, behitu etxia Zepolitxe. Dako goiko pisue, osue, gutzak.